Zarautz Euskal Herri mailan segurazki surfaren marka munduan zabaldu egiten du eta gainera nik uste dut behin ere beste behin erakutsiko duela badakiela horrelako ekitaldiak antolatzen, ez? Ekintza ugari izango dira, jarduera fisikoari lotuta, euskal kulturari lotuta baita ere, gero egongo dira ere bai, animazioa, kontzertua eta bueno, gehien bat gonbidatu jende guztiari ona saltzea.